behar dutela. Ondo ulertzeko esaten dutela. Baina, mesedetxo bat, hemengoek sarata ateratzen baduzue, edo hitz egiten baduzue, alperrik dabiltza beraiek eskarria apurtzen, osenki hitz egiten, zeren ez da ez ulertuko. Mesedez eskatzen dizkigu, oso motza da, isiltasun, bale? Errespeto txingan. Zuei ere tokatuko zaitzuan zertia egitea, eta gustatuko litzaizuek ere, jendeak ondentzutea arreta hondiz, bai? Bale? Baina oso polieta da. Galego nernez, esaten dituztela, bizpailu gauza nahiko garantuzua. Baina, ez badituzu entzuten, orduan, bueno, mamu ikertzaileak eta lapariak. Zuekin. Ondo pasa!
Bai.